osasunari utikan, ez dut nahi xahutzerikan, txampon bakar bat gehiago. Millonario diruzale kuadrilla batek, zertan ordezka dezake neure burua, bizigarri beharretan bazabiltz hobe, arpana txapelketan, apustua esan utikan, futbolari utikan, ez dugu galtzerikan, ordu bat gehiago. Utikan, nola? Osasunari utikan, ez dut xahutzerikan, inola, txampon bat gehiago. Entzun beraz proposamen xumea, osasunaren zorrez hornitu ospitaleko sukaldeak, ta denontzat horren trukean, amaiketako adoan bitan utean, utikan, utikan. Esango dut behin, esango dut birritan, aukera hau baliatu beharko genuke, futbola galera zidenean dirutruke, aukera hau baliatu beharko genuke, zer? Futbola galera zidenean dirutruke, eta utikan, utikan, futbolari utikan, ez dugu galtzerikan, bat gehiago, esan, utikan, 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 nazkatu naiz da, utikan, utikan, hausnartu zain, utikan, utikan, kaskamotzak esan.